Bazen behin, familia bat, guraso eta bi seme-alaba, Baionako baso bateko etxe batean bizi zirenak. Semeak Hansel zuen izena, eta alabak Gretel. Lan handia egiten zuten eskolarekin egurra mozten eta oso nekatuta zeuden. Aita, oso nekatuta gaude. Eseri eta deskantsatu, nik ekarriko dut egurra. Agur, aita. Hansel eta Gretelen aita oraindik ez zen etorri, eta gogo iristear zegoen. Ai ama, ontza da, ze beldurra, goazen hemendik, azkar. Hansel, galdu egin gara, non dago aita? Ez dakit, ara, begira etxe bat, goazen. Hansel eta Gretel etxeruntz joan ziren. Ara, etxea txokolatezkoa da, goazen jatera. Hansel eta Gretel jaten hasi ziren, baina ez ziren konturatu etxe hura xurginarera zela. Leihotik begira xurgina zegoen, Hansel eta Gretel jaten ari ziren ikusiz. Mutila jango dut. Kaixo, nortzuk zarete? Ni Hansel naiz. Ni Gretel naiz. Nire etxea gustatzen zaizue? Bai, txokolatezkoa da eta. Sartu barruan. Momentu hartan, etxe barruan sartu ziren. Ja, harragatu zintuztet, Hansel, sartu kaiola. Eta zuk, Gretel, garbitu etxea txukun. Ireki kaiola, mesedez ireki! Ez da pentsatu ere, jan egingo zaitut. Baina ni txiki eta argala naiz. Berdin da, asko jan eta lodi egingo zara eta orduan jango zaitut. Loditu altzara, ez dut ongi ikusten, atera besoak kaiolatik mesedez. Bai, Tori, ikutu nire besoa. Baina, ze argal zauden, jan ezazu gehiago. Nire besoa zela sinetsi du. Pasatu ziren egun batzuk jada eta oraindik xurginaren etxean jarraitzen zuten Hansel eta Gretelek. 5 egun pasa dira eta gaur Hansel jango dut, ja. Gretel, ireki labeko atea, bero dagoen ikusi nahi dut eta. Bai, oraintxe piztuko dut. Orduan, xurgina burua sartu zuen labean ea bera zegoen ikusteko. Eta momentu horretan, plaf, Gretelek xurgina labe barrura bultza zuen. Tururu, tarara, sorgina zutara. Ondo, Gretel, orain lagundu kaiolatik ateratzen. Banoa, lasai. Eskerrik asko, goazen azkar hemendik. Begira, zikoina bat. Bai, mesedez, eraman gure etxera. Eta hor joan ziren Hansel eta Gretel zikoinaren gainean etxera.